Hirugarren ariketa honetan, berriro emoten digute zenbaki zerrenda bat, eta kasu honetan eskatzen digute, esateko, zenbaki horien artetik, zeintzu dauden multzo bakoitzen, hau da, zenbaki arrunten multzoan, zenbaki osoen multzoan, zenbaki arrazionalen multzoan, edo zenbaki errealen multzoan. Holakoak diren edo ez. Hauzek gogoratu bi modutan aldugula egin. Urrengo ariketan, holan multzokatuta holanik eskatzen denez egitea, gongo honetan ingo dugu bakarrik zerrendatu. Hau da, bakoitzeko, esan, arruntak zeintzu diren, osoak zeintzu diren, arrazionalak zeintzu diren, eta errealak zeintzu diren. Zeintzu dira zenbaki, letra desastre bada, zeintzu dira zenbaki arruntak? Kasu honetan, hauetatik, bakarrik 152. Zeintzu dira zenbaki osoak? Zenbaki arruntak, eta gero arrunten itxura daukenak, baina negatibo izan da. Kasu honetan, -4 eta bera. 152 eta -4. Gero, zeintzu dira arrazionalak? Zatikieran adieraz daitezkenak. Eta zen gara berriro. 152 arrazionala da, -4 ere arrazionala da, eta gero, bestetatik, kendu behar ditugu, erro ez-zehatzak eta pi eta e horren moduko zenbakiak. Beraz, daukagu 13 eta 2,7 periodo. Beste bi hauek. Eta errealak zeintzu dira? Kasu honetan, danak. 152, -4, 13, 2,7 periodo, eta gero beste hirurak. Erro bost, pi, eta bat gehi erro hiru. Hau da, zerrendatuta ipintzen ditugunean, holanik, bata bestearen barruan agertu behar da, arrunta direnak agertu dira danetan. Erreala direlako bebai, arrazionala direlako bebai, eta osoak direlako bebai. Kontutan izan, zelan adierazten dugun hori, holan jartzeko.